Bueno, guretzako sorpresa, ez? Etorri gara pixkat, guretzako ja nahiko errekonozimendu bazen ja hemen egotea, eta, bueno, ja hasi garen ikusten, gure izena irten dela, harrapatu gaitu pixkat sorpresan, baina, bueno, oso eskertuta, ez? Pozik eta, bueno, zerbaitegatik izango zen. Bueno, ostalaritzaren egoera Araban kasua da, eta gure kasuan oraindik Trebiñu izanik beste kasu aparte da, ez? Askotan gertatzen zaigu, nola jendea etortzen den gure sagardotegira eta esaten dugu, nola, sagardotegi bat Trebiñon, baina hori eta ja esaten dutera nola, baina euskeraz ari zarete, euskeraz Trebiñon sagardotegi baten, eta claro, jendeak hor pixka eta aluzinatzen du, baina bueno, pixka normalizatzen badoa eta jendeak ulertzen du eta gero eta normaltzako hartzen du, ez? Hor, kasu horretan, guk berez euskaldunak izanik, lehenik eta behin etortzen direnean, lehenengo hitza saiatzen gara beti euskeraz egiten. Askok jarraitze dute. Eta orduan hor sortzen den, beste giroa sortzen da azken baten, ez? Eta gero, bertso afariak egiten dira, etortzen da mintzalagun taldeak, euskaltegietatik baita, euskaltegi ezberdinetatik etorritako jendea dago, Mirandako euskaltegietatik baita, eta orduan hor azken baten sagardoaren aitzakierekin agian mingainari errezako ematen zaio, ez, euskeran eta orduan pixkat hor dago asuntoa. Bueno, aurrera begira, saiatu hori normalizazio prozesu horretan, saiatzen gero eta jendeak normalago ikustea sagardotegi bat Trebiñon egotea, Trebiñon euskeraz egin alizatea eta Trebiñon euskeraz bizi den jendea ere egon alizatea, ez? Eta, bueno, nik uste etorkizunera bidera hori dela proiektua batez ere. Batez ere, delako gauza bat, guk hori esaten nion nahiari etortzen ginenean, ez honuntza. Nolatan deitu gaituzte hona, guz egiten duen, baina agian pentsatu behar dugu gure sagardotegia edo gure jatetxeak influentzia gehiago duela euskera mailan pentsatzen duguna baino, ez? Eta hori kontutan hartuta, igual, zerbait birplantatu beharko dela, edo horrekin aurrera jarraitzea, ez, batez ere.